Erabaki dut The Fall, esatia, zera, ondela urte askotatik ezagutzen dut, baina azken aldian nahiko nabil entzuten, ze euskate, ez dakit, Marky Smith da abeslaria dauka kriston modu arraroa abesteko, kriston letra politiak egin ditu, eta ez dakit, euskatain beste diska, ez dela, igual 40 baino gehiago ustioko diska, orduan beti da deskubrimendu bat, agian entzutezu kanta bat inoz ez dezula entzun, ez? Eta azken aldien egon naiz, haien kanta pilo-pilo bat entzuten. Bale, disko aukeratut, nire azkenengo urtetan kriston influentzi izan dena, nire talde kutxunenan Pain Olympics, Crack Club taldearena. Da, Kanadako talde bat, kolektibo bat, ez dakit 10 pertsona baino gehiago dira. Eta ditute kriston nitzako, ez dakit nire musika favoritua da, nasketa bat, krautrockan artean, hip-hopa pixkata besteko eran, post-funka eta gero bideoak eta estetika guztien nitzako ikaragarriak dira. Gainera abeslaria bateria da, aurrean jartzen da, besteak atzen, eta bueno, hau da. Bale, kantua behar, nitzako denez saia aukeratzia, holan kantu bat. Hilabete honetan esango nuke gehien entzun dudan kanta dela. Orduan aukeratut Stuschen $, dela Ingalaterrak uste dut Londreseko 2000 garren urte inguruko grime eszenako kanta bat. Basea da itzela eta besteko era kristona. Botatetu kriston moida melodiko batzuk ikaragarriak, oso ritmikoa dena. Pentsatu dut esatia, ustetzen zait kanta baten hasiera, kanta bat azteko, kriston indarrakin nola azten da, eta ni askotan astea, ondo azteko, erabiltzen duan esaldia dela 7 notas, 7 koloresen, ez gogoratzen kantuan izena, baina zategu esaldia da, te tengo pillado como los lunes, los martes, los miércoles, los jueves, los viernes, los sábados y los domingos. Pues aukeratu ditut bateria pare bat, baterietan zentratu naz, bateria joletan. Izango litzateke adibidez, Katerina Bornefeld dela DX-eko bateri jolea, Holandako taldea, eta beste bateri bat esatiatik adibidez Jaki, Kaneko banda germaniarreko bateria. Eta Euskal Herrian botatziarren azken urtetan gehiago flipau nagoen bateria dudabarik Guantxer, inorenekua, inoreneronikoa. Betikoa gaur egun egiten dana, batez streaming gehiengoa, eta gero vinilua baita ere, eta CD-ak dauzkat pilo bat, baina zapatiak kajetan sartuta, eta ontsi horten ez daukat soporterik CD-ak entzuteko, orduan, pues, hor daude gordeta. Bilboko kutxa beltza, kafe antzokikua. Eta bebai adibidez esango nuke Portuko Rampi. Ondarroko Portuko Rampi ezagian, ez dut esaten alde teknikotik, baina jotzeko kriston ambientia sortzen da, kriston leku berezia da. Erabaki bat aukeratzia kriston berezia delako, join nun bai, jotzen ikaragarri izan zen, baina kontzertuak ikusten bai bestelako atmosfera segon da Bergan, Katalunian, konbenten, dala holako, ez dakit, fabrika abandonatu baten antzeko zerbait, hor antolatzen den festival baten deitzen dela Salt Mortal. Nire bizitako kontzertuik onena, duda hori gainera, 2019 urtean, Madrilgo Wurlitzer Ballroomen, Uranium Club, Minneapoliseko punktaldia. Ez dakatu daik nire bizitzan ikusian kontzertuik onena izan dela. Hemen kriston duda daukat, dauzkat bi oroitzapen, lehenengo diskar ostianak, ez dakit antzeko momentutan izan ziren, baina ez dakit zein izan zalen hau. Eta bat izango zen hemen daukan piperraken rekopilatorio hau, La que hemos liado. Ez dakit, errazin eskoitiko, espetxiko, bergarako, ez dakit tabernaren baten, txikian nintzenian. Eta beste izango zen Miley Cyrusen Breakout diska. Erosi dugan azkengo diska, bi izan di usteot izan dela La Plataren Acción Directa eta Power Recordsen erosi nun Ailes Ingazaren Photographs as Memories hau.